Haurrek sozializazioari begira hizkuntzak behar dituzte, jolasteko, lagunak egiteko, ikasteko, eguneroko beharrak asetzeko eta abar. Hizkuntza batean baino gehiagotan eroso eta seguru sentitzera iristea lorpen handia izango da beraientzat. Horrek abantaila sozial, laboral eta kulturalak eskainiko dizkie besteak beste. Es importante que la adquisición de la primera lengua se haga en el idioma familiar, en el idioma de casa, ya que este va a ser el punto de partida para la adquisición de las siguientes lenguas. En casa hablamos en castellano, aunque ambos dos, tanto Ángel como yo, fuimos al Euskaltegi, pero ya se nos ha ido olvidando bastante. Cuentos los compramos en euskera e intentamos hablar todo lo posible en euskera con ellos y bueno, pues intentamos hacer también actividades en euskera, pues ir a antzerkis y a teatros, hacer alguna otra actividad. Bueno, pues nosotros, por ejemplo, sí que creemos que es muy importante, ¿no? el que desde pequeños nuestras chiquis pues hayan crecido en un entorno multilingüe, porque pensamos que les va a favorecer, les va a enriquecer y creemos que en un futuro les va a ayudar a ser un poco más solidarios o más conscientes de otras culturas que hoy en día nos rodean. Y por ejemplo, pues yo no tengo mucho nivel de euskera, mi mujer sí que tiene más nivel y practica más el euskera con nuestras chiquis. Pero bueno, intentamos dentro de lo posible pues fomentarlo y usarlo, que sea una lengua viva y cotidiana en nuestro entorno, e intentamos pues las relaciones en euskera, las actividades, cine, teatro. Umearen lehendabiziko eskolako egunak edo eskola hasten denean klabea da. Ze hor hasten da umea sozializatzen, beste ume batzuk ezagutzen eta beste ume horiekin komunikatzen. Eta orduan oso importantea da ze ume batek bere etxetik ekarriko duen registroa, hiztegi eta bar, aberastu egingo du besteak emango dioten informazioarekin. Eta hori oso importantea da. Horretaz gain, gero guk nahi badugu ume hori Euskal Herrian bizi delako euskararekiko gaitasun bat izatea, kontutan izan behar dugu gaur egun euskerak gizartean duen pisua eta gaztelerak daukan pisua ez direla berdinak. Beraz, bultzatu beharko dugu nolabait ume horren bizi izateko momentuak eta esparruak euskeraz ere izan daitezela. Bestela, euskera gelditzen da oso eskola esparruan eta girora begira oso hiztegi akademikoa eta oso hitz egiteko modu akademikoa izango du, baina ez lagunen artekoa. Guk etxean ite duguna beti normalean euskeraz ite dugu. Ze bila badaki euskeraz, nahiz eta Mario euskaldun zarraz izan eta saiatzekea dena euskeraz iten. Baina gero ere Gasteiz etorri ginenean intezitzaikon pixka zaila, duda genezkara, ze ikastolatara eman, ze kanpotarrak izan da, ze nik aldetze jo ze ikastolatara esatu, ze gure ere ardura zan, Martxelek eta Xarek euskeraz ikastea eta inguru euskaldun bat eukitzea. Gehienetan gertatzeak una bikoteari da, askotan erderara egiten dugula berak ez dekolako hori errestasuna hitz egiteko. Baina, umiekin oso argi eukin dugu eta berape beti euskeraz egiten dugu berba. Eta hori berba ikiaz aparte bebai, ipuinak, gero irratia ere askotan, aldizkariak, eukiten dugu adibidez Gasteizko, Arabako alea irakurtzen dugu eta beraiek ikustea ere importanta iruditzea jaku.